Lunaren amak bera amak emanduk liburu ematen dio, bera Nikaraguara joan horretik. Amona liburu hau bidali zidan zure Nikaraguara joan horretik. Gaixo zegoela esan ziotenean bidali egin. Eskerrik asko ama, zu Nikaraguan zauden bitartean irakurriko dut. Gauea Luna liburu irakortzen hasi zer. FSLN jarraitza proposatu zidan Laura Korduan, eta baigita gerrilaria aritza ere. Lunak lo hartu zuen, eta berandugo Claudiak esnatu egin zuen Amona gaixo zegoela esateko. Amona ospitalera joan zen gauean, oso gaixo zegoelako.